Ni Jasone Agirre Garitaonandianaz, ez dut esaten abisen euskaldune dekoa zela erakusteko, ez pa bere, ba, gurotelako nire ama behemen presente egotie, nire aitxe dauen moduen, horre aitxe bakarrik. Eta gaur algorta nauenez, eta pedri apur bat gehitxua emoteko nire abisenei, abisen dandanak esangoaz. Orduen, ninaz, Agirre Garitaonandia, emakumea, ezkertiarra, feminista, euskalduna eta euskaltzalea, independentista, horre die nire abisenak. Eta horraz aparte, espan gorri zen irautzako kidiena, ikusten duten ben bat baino gehiago dela, hemen eleuko jaran bebai, eta arro nau, eta itxato zuepe, arro egotie. Neuetzako, espan gorri zek, estetika utze baino zeo zer gehitzu odielako, ez da? Niretzako die magala, patxada, kompromisue, elkar ulertzeko alegine, lana, ekine, borroka, hori dandan oida niretzako espan gorrizek eukitia. Zuontzako beste gauzat izango da txapela edo bigote bat, baina dana die gu zer garen da nor garenen seinalie. Eta honekin, aurkezpen honekin amaitzeko, ekarri gure otatzu beste plaza bat bete ginun, Bergarako plazie, eta han esatea bien, hori gura biela plazie, jente libre eta zorion txuz bete. Eta hemen be, hoize gauza bere hori gure do, jente libre eta zorion txue. Gora Algorta, gora Getxo, gora Bizkaia, eta gora EH Bildu.